LGTBIQ+ arrotasunaren eguna dugu gaurkoa eta horren karietara hainbat ekimen eta mobilizazio antolatu dira Euskal Herrian kolektibo horrek egunerokotasunean jasaten dituen erasoak salatzeko eta aniztasunarekiko errespetua aldarrikatzeko manifestazio nagusiak arratsaldean egingo dituzte udalerrietan eta hiriburuetan. Goizean berriz ekitaldi instituzionalak egin dira udaletxeetan, foru aldundietan eta parlamentuetan. Horrela Eusko Legebiltzarraren elkarretaratzea egin dute aniztasunaren eta eskubideen alde goi-burupean. Nafarroako Parlamentuko ekitaldi instituzionala berriz eguerdian izan da. Horrez gain aniztasun sexualari buruzko ikerketa baten ondorioak aurkeztu ditu Eusko Jaurlaritzak. Bestalde Euskal LGTBI+ behatokiak lege propio bat egiteko proposamena egin du eta salatu du Euskal Autonomia Erkidegoa dela Ceuta eta Melillerekin batera esparru horretan lege proiekturik ez duen estatuko erkidego bakarra. Gauzak horrela, behatokiak deia egin die Legebiltzarreko talde parlamentarioei eta Euskal Autonomia Erkidegoko LGTBI+ elkartei datorren iraietik aurrera elkarlanean aritzeko kolektiboko pertsonak babestuko dituen lege propioa landu eta adostu aldera. Arratsaldeon guztioi aipatu bezala LGTBI arrotasunaren eguna da gaurkoa eta behatokiak salatu du gorroto delituek gora egin dutela Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan zehazki 47 egin zuten gora 2020tik 21 batera. Bada Isabel González Elkarrekin Podemosiuko legebiltzarkidea izan da gaur gurean gonbiatu nagusi gisa eta halaxe erreparatu dio egoerari. Guk eskatuta ikusten dugu erasoen gorakada eta benetako zenbakiak handiagoak direla, jakinda, eraso guztiak ez direlako salatzen. Eta hori badakigu guk eta behatokiak salatzen du behin eta berriro. Zentzu horretan, garrantzitsua da gaur egun LGTBI pertsona guztiei esatea ez daudela bakarrik. Eta beraien bizitza garrantzia dutela, eta indarkeria horiek prebenitu eta babestuko dituzten politikak guk zabaldu behar ditugula indarkeri hori desagertzeko. LGTBI arrotasunaren egunaren bezperan Espainiako gobernuak trans eta LGTBI pertsonen eskubideen legea onartu du, besteak beste generoaren autodeterminaziorako askatasuna jasotzen du arau berriak eta erregistroan sexua aldatu ahal izango da horretarako interesa duen pertsonaren borondate adierazpen hutsez, baldin eta lehen eskaera egin eta 3 hilabetera borondate hori berresten badu. Hala ez da beharrezkoa izango mediku txostenik edo txosten psikologikorik aurkeztea. Bestaldetik pertsona horien eskubietan sakontzeko aurrerapauso garrantzitsua dela azpimarratu zuen atzo Irene Montero Espainiako Berdintasun Ministroak, beraz entzun dezagun jarraian. Reconocemos el derecho a la libre determinación de la identidad de género. Despatologizamos las realidades trans, su derecho a ser quienes son, sin que medien testigos, sin que medie la obligación de hormonación durante 2 años para ser reconocidas por parte del Estado y también sin ningún informe médico. Laster itzuliko gara gizartarloko gaiokin, orain baina bestelako lerroburu batzuei erreparatuta lan arloan 3 ordu iraun zituen Mercedesen langile batzorraren atzoko bilerak, baina lortu dute adostasuna sindikatuek, ELAK, LABek, ESEKak, UGTek eta Komisiones Obrerasek, Ekintzak eta PYMek beren arteko desberdintasunak alboratu dituzte eta bi greba egun bateratu dituzte. Ekainaren 30 eta uztailaren 6an egingo dituzte, denak batera eta pankarta berarekin irtengo dira langileak. Beraz, Mikel Diaz de alda, Mercedeseko LAB sindikatuko ordezkaria. Eta uste dugu horretako importanta dela, aurreko asteazkenean ikusi zen moduan, mobilizazioak egitea, ez? Guk gauza batzuen artean eskatzen dugu malgutasun gehiagorik ez, gaur egun dagoen malgutasunarekin, enpresak nahikoa duelako, KPI-ari lotuta egon bat direla soldata, soldaten egora bai edo bai, horrekako lana kontratu be egon bat dela indarrean, eta deritzoten modelu bat jartzen bada martxan, diskriminatzaia eskatzea, ez? Mundu guztiarentzako baldintza ona.
Bestaldetik mugaz zarkatu behar duten herritarrak milaka dira, eta orain Bidasoaren bi aldetako mugikortasunean eragin handia izango duen Hendaian inaugeratu berri duten intermodal berriak. Atlantikoko korridorearen kate begi estrategikoa dela ziurtatu du Iñigo Urkullu Eusko Legebiltzarreko lehendakariak, eta aurrera pauso erabakigarria etorkizunean iparraldearen eta hegoaldearen arteko trenbide konexiorako. Hendaian jatorria eta helmuga duten 7.000 bisitari edo bidaiari baino gehiagori emango die zerbitzua, Euskotrenek. Hendaiako gune intermodala Europar Batasuna zeharkatzen duen korridore atlantikoaren katebegi estrategikoa bilakatu da. Orain, geltoki irisgarriagoa eta ikusgarriagoa daukagu, mugaz gaindiko mugikortasunaren mesedetan. Eta gaizaldatuta 4 hilabete igaro dira Poloniak Pablo González euskal kazetari atxilotu zuenetik, ordutik ezin izan du familiarekin eta abokatuarekin telefonoz hitz egin, eta senideek haren 2 gutun bakarrik jaso dituzte. Gonzálezen egoera azaltzeko agerraldia egin duten kazetariaren abokatua Gonzalo Boiek eta bikotekideak Oiana Goirienak Eusko Legebiltzarreko Europako gaien eta kanpo harremanen batzordean bart. Hasieran Espainiako kontsulak familiari esan zion burokrazia kontuegatik ezin zirela harremanetan jarri Gonzálezekin, baina orain badakite ez dela horregatik. Poloniak dio Goiriena ere implikatuta egon daitekela kasuan, eta horregatik ez diote uzten harremanetan jartzen. Gonzálezekin zergatik hitz egin nahi duen adierazteko exijitu dio Poloniak Goirienari, eta idatziz azaldu behar izan die Europako herrialde horretako agindariei zergatik ikusi eta entzun nahi duen senarra. Goirienak eskerrak eman dizkio Espainiako kontsulari, kasua auzi pertsonal baten moduan hartu duelako, hala ere ez da berdin mintzatu Espainiako gobernuari buruz. Gustako lekidazt, behintzet Espainiako gobernuen aldetik, nia zuzeneko komunikazio bat eukitzie, esateko zikeran be zer da bizen eitzen, zer espero aldoten, ze erantzun jaso da ben Poloniako gobernuen aldetik, eta badakit izile izen bideuela, sekretu izen bideuela, eta bueno, zikeran be pribautik, sekretupin, totalmente munduko diskrezio guztiaz, baina eskertuko neke zikeran be azalpen bat Espainiako gobernuen aldetik. Neuri zuzenin, beran emazte modun, gane uste dut, sorri aztela, zeo zer, esate. Bestela kolegaburuekin jarraiki migrazio auziari helduta gutxinez 56 pertsona topatu dituzte hilik San Antonion, Texasen, errepide bazterrean abandonatuko kamioi batean. Larrialdi zerbitzuek esan dutenez litekena da beroagatik eta deshidratazioagatik hil izana, aireztapenik gabe baitzuden gorpua kamioian eta urik gabe. Azken egunotan ia 40 graduko temperaturak izan dituzte inguruan gainera. Beste 16 pertsona erietxera eraman dituzte, 4 haur daude horien artean. Mexikoko mugatik gertuago San Antonio 250 kilometrora, eta lehenengo hipotesin arabera handik letorke etorkinez beteriko kamioia. Mexikoko agintariek esan dutenez, erietxera eramandakoen artean Guatemalako 2 herritar daude, baina ez dute esan gainerakoak nongo tarrak ziren. Euskal Herrian gau erdia zenean heldu dira larrialdi zerbitzuak kamioira. Gidariak abandonatu egin zuen, agintariek ez dakite zenbat denbora pasatu zuten etorkinek kamioi horren barruan. Hiriko alkateak etorkinak mugaz gaindi eramaten dituzten sarei leporatu die ez beharraren erantzunkizuna, eta berdin Espainiako gobernuak mafiai egotzi die Melillan gertatutakoa. Pedro Sánchez Espainiako presidentaren aurkako kritikak areagotzen ari dira Melillan gertatutakoaren harira izan duen kudeaketagatik. Izan ere iragan ostialean 2000 etorkin baino gehiago saiatu ziren Melillako harresia zeharkatzen, eta gertakari horren ardura mafiei leporatu zien Sánchezek. Gutxienez 37 lagun hil ziren ez behar horretan, Caminando Fronteras gobernuz kanpoko erakundearen arabera. Sánchezek gertatutakoa mafiei leporatzeaz gain Espainiako eta Marokoko segurtasun indarren lana goraipatu zuen. Era berean gehitu zuen etorkinek izaera oldarkorra izan zutela. Horren bestez eta estatu indarrek neurrigabe jokatu dutela iritzita, gertakariak argitzeko ikerketak eskatu dituzte Espainian, Marokon eta nazioartean. Badalerro burua korla iritsita eguneko argazkiari heltzeko unea LGTBIQ+ arrotasunaren eguna dugu gaurkoa, eta horren karietara hainbat ekimen eta mobilizazio antolatu dira Euskal Herrian. Kolektibo horrek egunerokotasunean jasaten dituen erasoak salatzeko eta aniztasunarekiko errespetua aldarrikatzeko. Manifestazio nagusiak arratsaldean egingo dituzte udalerrietan eta hiriburuetan. Goizean berriz, ekitaldi instituzionalak egin dira udaletxeetan, foru aldundietan eta parlamentuetan, baina nondik edo zertara dator egun honen ospakizuna ikusi jarraian minutu batean.
lo muevo, lo bailo, berriro, apurtu katea, gizarten aurrean norbera izatea, bai ohorea, plazerra gurea, kaleak gureak be, erazorik ez, guazen, gozatzera, niztasuna da, gure oinarria, azkatu zure, beldur guztiak, azke izan, hau bai gozamena, guazen. Ala gaur, LGTBI komunitatearen nazioarteko eguna izaki alderdi politiko nagusiek babesa eman diote aiotak eta dugu komunikatu bana zabaldu dute eta Euskal Herria Bildu sare sozialen bidez helarazi ditu bere aldarrikapena. Gainera aipatu bezala, goiz honetan ekitaldi instituzionalak jaso dira Hego Euskal Herrian eta artean aniztasun sexualari buruzko ikerketa baten ondorioak aurkeztu ditu Eusko Jaurlaritzak. Horren arabera, Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako biztanleen ehuneko 13,5 adierazi du sexu orientazioak edo identitateak eragindako eraso fisikoen lekuko izan dela, eta ehuneko 60 aitortu du LGTBI kolektiboak ikusezintasuna eta mugak dituela bere nortasuna askatasunez adierazteko orduan. Euskal gizartean, herritar gehienak sexu eta genero aniztasunaren alde daude. Bai eta LGTBI kolektiboa diskriminatzarearen aurka ere, bai arauekin lotutako alderdietan, bai alderdi formaletan. Izan ere, Euskadiko indizeak dioenez, herritarren ehuneko 75,77 jarrera irekia dauka sexu eta genero aniztasunaren aurrean. Balore honek berresten du Euskal herritar gehienek jarrera ireki tolerante eta inklusiboa dutela. Herritarren ehuneko 73,8 adierazten du ez dakiela zer eskubide duen diskriminazio gertakari baten biktima izanez gero. Ordea, arrotasunaren egunaren bezpera baliatu zuen Euskal LGTBI+ behatokiak Eusko Legebiltzarrari lege integral bat galde egiteko Bilbon aurkeztu zuten proposamena atzo, eta Olga Alarkon kideak azaldu zuen estalki bat nahi dutela kolektiboaren giza eskubideak behar bezala bermatzeko eta herritarrak LGTBI fobiatik babesteko. Izan ere LGTBI+ behatokiak ohartarazi du Araba, Bizkaia eta Gipuzkoa atzean geratu direla, beste hainbat lurralderekin alderatuta. Alarkonek egin du balorazioa esanez, 20 urte baino gutxiagoan Euskal Autonomia Erkidegoan kolektiboarentzat erreferentziazkoa eta aitzindaria izatetik azken putz izatera pasa dela. Horri buelta emateko asmoz proposatu dute irailean Eusko Legebiltzarreko taldeek eta Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako elkarte guztiek mahai bateratu bat eratzea lege integral bat onartzeko. Legeak hainbat helburu izan behar dituela adierazi du behatokiak eta kolektiboko kideen eguneroko diskriminazioa eragoztea da horietako bat. Bizigarri LGTBI kolektiboko herritarren errealitateari buruzko diagnostikoa egin dute Legorretan, herri bizigarriago bat sortzeko asmoaz. Legorretako udalak sustatu proiektua, Sudergintza eta Irukilarrosa kooperatibek ondutan, eta emakundek diruz lagunduta ekimenari buruzko xehetasun gehiago jakiteko asmoaz, konexio egin dugu gaur eguerdian Zurine Rodriguezekin, Sudergintza kooperatibako kide, eta diagnostikoaren egietako batekin Legorreta bezalako herri txikietako errealitatea azaritu zaigu. Bi titularrekin geratuko nintzakeni, batetik Legorreta herri txikiak armairu handi bezala funtzionatzen dutela, esango nuke. Beraz, erronka handia da, jende asko herritik juten da, migratzen du, exiliatzen da, bere identitatea eta orientazioa askatasunez bizitzeko, baina aldi berean ere, Legorretan, LGTB jendea, Legorretan bizi nahi du. Beraz, hor, kontradikzio badago, eta ere badago aukera aldaketarako, ez? Jendea uste du herri txikietan aske izateko, nahi du aske izan, eta hortarako aldaketa batzuk eman behar dira, ez? Zen askotan herri txikiak infernu handiak dira LGTB komunitatean. Lerroburuetan aipatu legez, LGTBIQ+ arrotasunen egunaren bezperan Espainiako gobernuak trans eta LGTBI pertsonen eskubideen legea onartu du, besteak beste, generoaren autodeterminaziorako askatasuna jasotzen du arau berriak eta erregistroan sexualdatu ahal izango da. Horretarako interesa duen pertsonaren borondatea adierazpen hutsez, baldin eta lehen eskaera egin eta 3 hilabetera borondate hori berresten badu. Hala ez da beharrezkoa izango mediku txostenik edo txosten psikologikorik aurkeztea.
Reconocemos el derecho a la libre determinación de la identidad de género. Despatologizamos las realidades trans, su derecho a ser quienes son, sin que medien testigos, sin que medie la obligación de hormonación durante 2 años para ser reconocidas por parte del Estado y también sin ningún informe médico. Eta politika arloan murgilduta Gasteizkolen auzialdiko 6. epaitegiak erabaki du Eusko Alkartasunak aurtengo otsailaren 19 eta 20 eginiko kongresuan hartutako erabaki guztiak etetea alderdiko zuzendaritzarekin kritiko den sektorea jakinarazi duenez kongresuaren zilegitasuna bermatzeko boto telematikoaren erregelamendurik edo antolamendurik ezean epaileak irregulartasunak ikusi dituelako erabaki dute kongresuan hartutako erabakiak etetea. Otsaileko kongresuan zuzendaritzak aurrera atera zituen txosten politikoa eta estatutu berria boto eskubidea zuten 459 konpromisarioetatik 133 hartu zuen parte haiek aldeko 131 botorekin eta abstentzioarekin onartu zuten txostena eta aldeko 132rekin eta abstentzio batekin estatutuak. Izan ere, ildo kritikoko kideek uko egin zioten kongresuan parte hartzari eta bilkura propio bat egin zuten Gasteizko alkartetxean. Orain, sektore kritikoak azaldu du haren hildoko konpromisario hautetxiek kongresua inpugnatu zutela eta han hartutako erabakiak bertan bera uzteko kautela neurriak hartzeko eskatuta Gasteizkolen auzialdiko 6. epaitegiak onartu egin du hori orain. Bestaldetik, Espainiako Kongresua uztail erdialdean da, bozkatzekoa memoria demokratikoaren lege proiektua eta lege proiektu hori aurrera ateratzeko zuzenketa batzuk adostu dituzte Euskal Herria Bilduk eta Espainiako gobernuak Mertxe-Izpuruan indar soberanistako bozeramaileak aurrazaldu ditu horietako batzuk. Bestak beste hitzartu dute Ezkabako gotorlekua eta Donostiako Lakunbre jauregia memoriagune bihurtzea horren truke gaur goizeko ponentziaren bozketan bai datorren asteko batzordean Euskal Herria Bilduk bide emango dio lege proiektu horri. Ezkabako gotorlekuari dagokionez Euskal Herria Bilduk eta Espainiako gobernuak adostu dute memoriaren leku gisa egokitzeko Nafarroako gobernuarekin sinatutako lankidetza hitzarmen baten bidez. Legea indarrean sartu eta urtebeteko epean izendatu beharko dute memoriagune eta indar soberanistaren hitzetan memoria demokratikoa berreskuratu babestu eta zabaltzeko jarduerak egin ahal izango dira. 1938ko maiatzen 22an 795 presok egin zuten ihes espetxe frankistan bihurtzeko gotorlekutik. Horietatik 207 tiroz hil zituzten toki berean, beste 14 berriz handik 2 hilabetera fusilatu zituzten. hiruzpalau baino ez zuten lortu muga zeharkatzea. Bestalde, Donostiako Lakunbre eraikina Donostiako udalaren esku uztea ere adostu dute. Espainiako kanpo arazoetako ministerioaren egoitza izan zen Frankoren udako egonaldietan, Aiete auzoan eta Gipuzkoako gobernadore zibilaren bizitokiare izan zen, han torturatu zituzten Josean Lasa eta Josi Zabala 83an. Jauregiaren lurrak eta dokumentazioa memoria demokratikoaren legea indarrean sartu eta gehienez ere urtebeteko epean utzi beharko dira Donostiako udalaren esku. Aizpuraren hitzetan simbolismo eta esanahi historiko handiko bi lorpen dira Euskal Herritarrentzat eta aurrera pausoa dira memoria partekatua aitortu eta eraikitzeko bidean are gehiago bat datoz elkarte memorialistek urteetan eginiko aldarrikapenetik. Bada Nafarroa aipatu dugula foru gobernuak iragan asteko suten inguruko datu berriak argitaratu ditu adierazi du oraindik goiz dela kaltetutako baso azalerak kuantifikatzeko naiz eta kalkulatzen den duela gutxiko sutek 2257 hektarea labore kaltetu dituztela. Gehienak zereal laborei dagozkie gainera basogintzako kalteak berriz 12.000 hektareatik gorakoak dira.
Nafarroako suteetan kaltetutako laboreen azalera 2.257 hektarekoa da, eta horietatik 2.000 baino gehiago zereal laborei dagozkie. Basogintzako kalteak berriz 12.000 hektareatik gorakoak dira. Azken datu horiek Foru Erkidegoko ingurumen sailak argitaratu ditu. Dena diraziute oraindik goiz dela kalte guztiak kuantifikatzeko. Laborei dagokienez kiskalitako 86 hektareatan fruitu lehorrak zituzten, beste 33 hektareatan olibadiak eta beste 36 hektareatan mahastiak. Nafarroako gobernuak adierazi du zereal azaleraren ia 100% aseguratuta dagoela, 163 mahastien kasuan eta 122 olibadien kasuan. Suebakiak egin ziren lursailei dagokienez, Espainiar estatuak iragarri du bitarteko pribatuekin egindako lanak eta suteak itzaltzeko lanetan kaltetutako ondasuna konpentsatuko direla. Baso lurrei dagokienez, goiz da kaltetutako azalera kuantifikatzeko. Naiz eta kalkulatzen den 7.600 hektare inguru direla kiskali diren mendi mediterraneoa eta zuhaixkalarreak, eta 4.500 hektarea erretako zuhaizti masa, batez ere koniferoak. Garapen eta ingurumen saileko teknikarien ustez kaltetutako baso sistemak direla eta berreskuratzen naturalaren 100%koa handia izango da. Itziar Gomez sailburuak adierazi du saila konpromiso hartu duela kaltetutako eremuetako ordezkariei entzuteko eta elkarrekin lan egiteko, bai lehen eratzean, bai larrialdi klimatikoko egoera batean ingurun naturala maneiatzeko estrategian. Era berean, jendaurrean eskerrak emana izan dizkie oian zaingo guztiei eta ingurumeneko teknikariei, suhiltzaileei, nekatzari eta bizilagunei, suteen aurka lan egiten aritu diren guztiei. Gauzak horrela Nafarroako gobernuak adierazi du bere gain hartuko dituela kaltetutako basoazalera osoa berreskuratzeko lanak, bai jabetza pribatuena, bai toki entitatena, baita Nafarroako gobernuaren jabetzarena ere. Hala, ekonomia arlora salto aipatu dugu lerrobuetan. Ere, bi greba egun bateratu adostu dituzte Mercedeseko sindikatuek lanuzteak ekainaren 30 eta uztailaren 6an egingo dituzte, ELA, LAB, SK, UGT, Comisiones Obreras, Ekintza eta PIM sindikatuek ala, desberdintasunak gaindituta denak batera eta pankarta berarekin irtengo dira langileak. Joan den asteazkenean ekin zieten Mercedeseko sindikatuek lanuztei inoiz ez bezalako erantzuna izan zuen deialdiak 5.000 behargin inguru zeuden grebara deitutan eta 95% inguruk egin zuten bat, Mercedeseko langile batzordaren arteko zatiketa gerikoa zen ordea. Biharamunean, ELA, LAB eta SK sindikatuek gainontzekoi proposatu zieten batera joateko ala bart ados jarri dira bi aldeak. Ekainaren 30erako Mercedeseko plantillaren mobilizazioa ez da Araban deituriko bakarra. Arabako metalgintzako sindikatuak ere kalera irtengo dira, sea patronalari lan hitzarmen berri bat eskatzeko bi deialdiok goizeko 11:00 abiatuko dira Gasteizko Bilbo plazatik. Arratsaldean berriro bilduko dira Mercedeseko sindikatuak probintzia plazan jarraituko dute grebaldian arratsaldeko 6etan. Uztailaren 6an aldiz, goizeko 10:00 Mercedesen lantegi inguruan bilduko dira beharginak eta arratsaldean Bilbo plazan 6etan. Bestaldetik Bilboko Justizia Jauregiko atarian protesta egin dute goiz honetan Alkontzako grebalariek. Greba mugagabean 121 egun egon eta gero, gaur izan dute 25 kaleratzen kontrako epaiketa. Irizar taldeko zuzendaritzak erregulazio espedientea ezarri zuen eta hori dela eta Berangoko Forekako 25 behargin kaleratu zituen. LAB, ELA eta Comisiones sindikatuek epaitegira eraman zuten erabakia eta gaur hasi da auzi prozesua. Eta bat egun daramagu ja greban, eta orain 3. pertsona bat sartzen da. Ordu zer pentsatzen dugu? Gauza zaila dela, baina 3. pertsona sartzen denez, Eusko Jaurlaritza ez da gertu, Irizar ez da gertu inoiz ere ez, hasi que 3. pertsona hau, ia zerbait egiten duen, ez dugu uste, baina egon ginen orain dela 2 aste horrela, egin zuten asanblada, kooperatibisten asanblada eta kooperatibistaren partetik ez dugu ezer lortu, Eusko Jaurlaritzak ere ez, eta inork ez digu esan ezerrez. Adunako plantan hasiko dira bateriak egiten, bateria elektrikoak egiten, eta orduan Eusko Jaurlaritzak esan du akzioak erosiko duela eta dirua sartu behar duela. Orduan gu esaten duguna da zelan alduzu sartu dirua kooperatiba baten enpleguak desegiten duena.
Azpiegiturei erreparatuta ordea Euskotrenek Hendaian jatorria eta helmuga duten 700.000 bidaiari baino gehiago garraiatzen ditu. Hendaian mugaren bi aldeetako lineak batu dituzte inauguratu berri duten topo berriaren bidez Atlantikoko korridorearen katebegi estrategikoa dela ziurtatu du Iñigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakariak eta aurrerapauso erabakigarria etorkizunean iparraldearen eta hegoaldearen arteko trenbide konexiorako Donostia-Baiona lotuko duen linearen bidez. Linea berri hori 2028an martxan egotea aurre ikusten dute. 350.000 bidaiarik erabiltzen dute urtero Hendaiako tren geltokia eta beste 700.000 bidaiarik mugaren beste aldean Euskotrenen linearen bidez. Hemendik aurrera bi errealitate horiek elkarri lotuta egongo dira. Geltoki berriari esker bidaiarien eraikina handitu ahal izan da, sartzeko baldintzak hobetu dira eta bigarren erraia eduki ahal izan da. Aurrez aurre izan ditugun erronka ezberdinei, zubilanaren bitartez erantzun diegu. Iñigo Urkullu lehendakariak adierazi du Hendaian inauguratutako intermodal berria Atlantikoko korridorearen katebegi estrategikoa dela. Orain, geltoki irisgarriagoa eta ikusgarriagoa daukagu, mugaz gaindiko mugikortasunaren mesedetan. Bestalde gaineratu du aurrerapauso erabakigarria dela etorkizunan iparraldearen eta hegoaldearen arteko trenbide konexiorako, Donostia-Baiona lotuko duen linearen bidez. Tren linea berri hori 2028erako martxan egotea aurre ikusten da. Bistan jartzen gaitu hain zuzen ere, Baiona eta Lapurdiko kostalde guztiaren eta Donostiaren arteko garraio publiko eskaintza nabarmen hobetzea. Muga zeharkatu beharra duten herritarrak milaka dira eta orain Bidasoaren bi aldeetako mugikortasunean eragin handia izango du Eurohiri inguruan eraiki nahi den trenak, baita Hendaian inauguratu berri den topoak ere. Son proyectos útiles para el día a día de nuestros vecinos y vecinas y nosotros aquí en el Bidasoa eso afortunadamente lo sabemos muy bien. Errealitate bat da, geroz eta gehiago, Eurohiri bat gerala. Eta hemen lan egiten duen jende asko iparraldean bizi dela, edo ikasten duen jendea, alde batera bestera mugitzen dela, eta horrelako azpiegitura bat izateak, izugarrizko aurrera pausua suposatuko duke, ez mugikortasun metropolitanoaren ikuspegitik. Donostia eta Baiona arteko trenbide lotura hiri batetik bestera tren berean eta 50 minutu baino gutxiagoan heltzeko proiektua inoiz baino gertuago dago. Eta albiste hauesekin iritsi gara albistegiaren bukaerara gaurkoan Ina Koiotek eta Txiko Tornadok argitaratu berri duten dantzan kantuaren bideokliparekin agurtuko zaituztegu. Hala gustatuko zaizuelakoan besterik ez duraldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.satarian ondo izan eta bihar arte.